Kaixo, bueno. Gauza asko esateko, paso por paso. Aste honetan beretzen unin behar bloga, ze gaur aztena bere etzan okun interesantea, bihar aste artea bai, aste azkena gaita, baina gero joa, osteguna, ostirala gero bat eta aste burua, izuzkot plan asko. Orduan, blog batin entziko eta plan batin ite daunela, guai. A ver, seguratin, behar okara parko horiete dago, pues nada. Baina hoi, a ver, esplikazio. Azteko. Ez da bloga egon, bueno, bitarten, aftersuna ez da hor, afeiratu naiz. Ez da bloga egun hauetan, oza, esantutan ez da blogik grabatu. Nahi nunin, baina, bueno, hasi nintzen, de hecho, baina nun bukatu. Bueno, de hecho, nun ez da kasi hasi. Gauza, azte santako lehenengo azten, egon nintzela gaztean eskutikan nire intentzia kriston blog guai eitea, dena esplikatzen, ze kontzertutan joan, ze ez. Hasi nintzen, eta bigarren ekitateko ja, grabatzea zurtzaiten, daugat grabatuta Camping den datur, eta bi gauza gehiago jarriko izkizuetenak, baina, hoi, en resumen, oso esperientzia guaia izan da, eta, hoi, destakable, bueno, eguraldia, ez, Camping den da, momentu batean horrek genuen arrazotxo bat, baina oso ondo ekipo, bizirik eta eginean, eta gero, pues, gauza gutxi duzkat esateko. Hoi, destakarbe eta Maruxak, claramente, eta, ba hoxe, orokorren oso guai. Eta eskerrik asko, gehatu, hemen matematik urzen aldin bada, idatzeko materialetan, gehatu zeniaten nahi berri ezaren. Ez zinatela asko izan, baina, bueno, 5-6 bat izan zinaten, así que, pues, eskerrik asko eta, porque, no sé, dutxe matizten, ez dakitela reakzionatu dagoetan, gehatzeiten jendeak, baina, bueno. Hoi topagun edo genez, klipak jarriko izu dira gaude dutunak, porkatotan, pues, ya que estamos, no? Bida gaude hemen komunak, orgrifok eta gero hemen gure Camping den da, kosa dut egula. Hemen gure, asientok eta bat, eta hemen gure gauzak, harrerak zuzea, berari erni, hemen lehio bat dago, baina ez dubirekiko zer ez dela beroa sartzea. Eta hemen gure lotako tokia. A ver, egira, egin kaso nahi du, egin kaso Garazi. Garazi, saluda al blog, jarri guapa. Saluda al blog. Etxein ez ikusten, bueno, ez dakit ez ikusten, baina bueno. Bueno. Eta gero hemen, loiteko tokia, koltxon eta piztu deu. Bueno, piztu ez puztu. Eta hemen motxilak eta bar. Ingo de bitxi bezala etxok sortze ja. Eta ya está. Eta oda Camping den datur. Agur!
Independencia de Nalde, supongo, no sé. O sea... Bueno, topagunei dagokionez. Eta gero ja, pues urrengo astean, literalmente, naiz etxen sartuta, bi gomendio euskat zuentzako. Etxen sartuta naizen hauetan, ikusiet Konklabe, gomendatzei zuet, ez zait gustatu asko, bukaera super iruditzait. Baino, bai, ikusi Konklabe, oingo egoera, bai, ondo da. Osea, atxelda pesatzeko, ondo. Oain bai ikusi bezuna da, Código da Vinci, Ángeles y Demonios, eta Inferno trilogia. Wow. Ikusten euskan, baino, oso txikien ez zaren ikusten ditun. Tamaia zenen ikusteiteu, bai, eta esan nion. Goaten ez lio soziala. Liosok, 3 orduko pelikula bat, aria jarretzeko, denbora guztien datuk, pista. Hama esan nion, papel y boli hartu berde, porque, osea, zibarde hemen apunte gartzen. Baina, bueno, oso bai, así que ikusi bitean behar da bokazue. Gainean ez oso ondo egon, naiz pixkat gaixo, baina, bueno, jazta. Rekuperatutak gaude, pena bat tolo folk zelako, eten ez jun, ze enukan gorputza juteko, baina, bueno. Hoxe. Eta ja, aste honetan gaude. Oazen itzaitea, gaur da ja, astelena. Grazia iteit, baina, eventu historiko bizitzez geratu behar dugu. Aiata puntu bat, jazta. Izaraldi hau, de repente, geratu gara Euskal Herria, Espainia, Portugal, Frantzia, Andorra, Alemania oso bai, elektrizidade gabe, klasen genen, de repente argia jundan, eta jaro ez genta duze erditzaretan genden. Eta de repente, torre ja denak aztoratuta. Europa guztien etakitze, de repente mobiak etzukaten kobertura, de repente, bueno, izan da lokura bat. Eta errezetxe, eta guri 5 erdik alde hori deustun beziniz, eta goatzea izaten antzeko, edo berri izaten antzeko, ez dut orkazten inoiz berrentzako bloga, baina, bueno, kaixo beruren ez jarretu. Eta basikamente hori. Orduan, planinga, aste honetakoa, bihar dantza nazioarteko eguna, eman alde daukata. Asteazkenen, zeuko asteazkenen, Logroñoan hijoa. Eta eraz esan gotze grazia gehiago karderaz. Vamos a Logroño a plantar un pino. Esplikatuko izutu gunen bertan, ze oain dikaren zentratu zertagoa zen Logroñoa a plantar un pino. Así que hoi. Eta gero azte gurun, pues planen bat seguren gotela. Nik uste baietz. Así que erabakiet blog astea gaur, porque es que evento historiko hau ez zen un blog baten ez grabatu, osea. Eta hoxe. Zena, gaur probatutu biharko trajek, ja dena prest dago, así que ikusko zoze guai. Estoy ahí. Barkatu, Aitana. Porque es la casa de la danza y veces que la gente... Bai. Txene, oain, horrela, korrete para un lado. Hau da gure, A ver, hau da lehenengo kamerinoa de txotxoz. Eta gero hemen. Gure kamerinoa.
Aquí A nos ver. cambiamos. Hau da, pixatoki Me siento. para txotxodunas. Hemen, nire gero dutxa, pito con pito. Bueno, zu koño con pito, baina bueno. Wow. Eta hemen, nire komuna. Hemen, un pertxero, gure arropa. Silla unetzako, claramente. Eta hori. Orain makeu. Mira zurekin. Makeu du, zenik ez? Itxoen gaituko. Ale baten ordez, nahiago diat nik neu, buruan eman tiro, txiro jaio bat aukeratuko banu, egingo nuke berriro, militar botak hartzen dituzten aldiro. Txape pintura. Buri. Sí al desmembramiento, a la decodificación y grabación de la expresión. Sí a lo desconocido, a la no semejante. Sí a la falta de sentido, lo ilógico. Sí a la organización de principios, en vez de organizar sistemas lógicos puros. Sí a colocar el concepto claro detrás de la performance física. Bai, printzipioak antolatzen, logika sistematikoak antolatu. Los cuerpos, aunque tú nunca hayas pensado en ello. Beharra da ureia, beharra da antideutza. Quizá el antihéroe, quizá la picaresca. Beharra da Quizá el exceso es la incapacidad de filtrar. beharra da sintotasuna sakon ikertzeko ezintasuna. Beharra da ez naiz mentira, pero beharra da mentira zailatia entzun. Porque quizá todos los autores son una red de autores. Beharra da bai, beharra da ez. Bueno, ya está inde... ya da una idea, baina bueno, lukito, ikusteko gortutikan, kasa, no sé qué, eta gona gozan. Aretxek ematen ermeti api otzi anpoza. Uy, que se ven sekretu. Gorantza. Zero? Bai. Ya está. Oye, me ikusten jendea datzen. Ya está, equipo, bukatu dugu. Sensations? Ziritzi. Lehenengo pasioa uberena. Bueno, jaldu ireni teula. O sea, en progresión. O sea, lehenengo ondo, bigarrena un poco regular, eta hirugarrena no me quedo tan a gusto. O sea, así. Nik lehenengo ondo, bigarrena fatal, eta hirugarrena hoberena.
Hala, jazten soleiatu, así que ez zertzagoaz, utu eguen. Grábale a Garate. Saluda. Unas cosas. Pues yo volvería una semana mejor. Pero... A ver si me da cara quiere. Que sí. Hello. Bueno, inde jarena gaurkoz eta kompra egin dut, mini kompra express gaurko eta biharko. Zehatzen behar nuen kompra hundia jazte osoako eta hola bromaztoko nula, baina pasazan, eta orduan pues nola bezari, gaur bazkaria fari eta biharko bazkariako bakarrik, pues ez duen marezi komparita ez gara ya, aztezkenen tolosan joa. Así que, mini kompra ekin eta melokoteak amino gara. Tomate frito. Ez aditakoa, osea, bizirauteko kompra bada. Hau, blog bat ikusten dutena, bakizue, errepikatzera bakietan. Patata bat, makarroiak, oaingon tiburon. Ez dutela makarroiak erosten da makarroiak jaten. Zerietan ez dauzkat. Eta uste dut hori dela dena. Behi. Goizin txapasko sartu izuet, baina gero atxalden, literalmente, siesta botatzen egon nahiz. Ze, bueno, bat antzari da, baina deskantzatzen bego baita. Lehen joan zazpitan Arte Ederren Museoa, baina lortuet, así que, ez erraz, enez joan azkenen. Gea rituala bihurtua, lekak moztean ator, biharko bazkari egiteko. Así que, hoy, nahi zuet pixka, porque, claro, erakotxizkizuet bideok eta baina ez izuet kontestualizatu, como tal, gaur indena, así que, bueno. Horko blogetan jonez pixkat kontatzen pixkanaka. Baina, bueno, más o menos, kontekstua da, hoy, gaur dela pirileko 29, dantzaren nazioarteko eguna, eta da, bueno, dantzertik nahizun, dantza, osea, pixkat, Bilbon entzun arazteko eta dantza kaleratea o dantzertik atea eta eroak zuten museoetan ematea. Orduan egon geha guztira 3 museoetan, Errekaldekon, Ondaren eta gu arkeologiakon. Orduan, hoi banatu geha maila ezberdinak, osea, bat eta 4 jundia Ondarea, 2. maila jundia Errekaldea eta 3. maila jungia arkeologia museoa, esan bezala. Eta, hoxe, konteksto sonorazioan 3 manifestu grabatzen ditu ginenak eta blog bat egon una ditu ginela rollo kaskokin da mikrokin dola grabatzen. Dia 3 manifestu, lehenengoa da ez manifestua Ibon Reierena, bueno, abitzen ez edatzen. Baina berea eta gero arteazian bai manifestua eta behar bada manifestua horri erantzuten eta grabatu garen dugun 3. mailakoak. Eta hori izan dira, espazio sonoroa 3 museotan. Eta izan dira, 2 pase berez, teorian, 11:30 eta 12:30, baina gukin dugu beste bat 12 baita. 3 pase ditugu guztira, eta jantzik baita ikusten duten dontoretan duen trajeatzu probatzen, obviamente, edun jantzi beharroi, gaur jantzi atena. Jantzi azkenen, oso guztua. Eta oso guai eretu zait. Eta gutxo gara bera izan da asmoa, intentzioa, nahiak, oso ondo pasadeu, oso guztua, gehiena improzan, oso pautatu oso gutxi genuzkan, eta oso guztua gatu gara, así que ondo. Eta gaurko egunan aria, bakarrik daukat esateko. Baina gero, bai daukat beste reflexio txiki bat. Eta horrengo hau. Gaudenen hitzitzen honen hizkuntzataz esate dugu ez gure bizimodua, gure
gure bizipena, gure pentsamendu, gure dena adierazteko hizkuntza euskera da, egokina, ez? Osea, egokina edo baliagarrena zaiguna, esan genezake. Orduan, klaro, askotan esatea, ez? Dantza dela gorputzan hizkuntza edo mugimendu bidezko hizkuntza. Orduan, honekin nik daukat reflexio bat, ezakitzen irakurri nion, baino gustatu zuten eta erabat ados no, azkenen guk euskera hartze badeu gure egokina, osea, gure bizimodua hitzetan jartzeko hizkuntza egokintza bezala, sinonimo, osea, paralelismo batin da euskal dantza da berez, gure bizimodu, bizitzeko era, dena dalakoa irudikatzeko, azaleratzeko, dena dalakoa iteko, moduik egokina. Zer esan horrekin? Paralelismo batin behar da euskera eta euskal dantzan artean. Hizkuntza, ahozko hizkuntza edo hitzezko hizkuntza eta mugimenduzko edo gorputzezko hizkuntza. Orduan, paralelismo bat ditu badeu, ulertu ezakona da, euskeran aldeko argudioak eta guztiak balio igula euskal dantzan aldeko argudioak eta iteko baita. Euskal dantzan aldeko argudioak eta iteko. Orduan, pues, hoizan pixka bere reflexioa. Eta hoxe, goi ez dut txapagai esartuko, ja, bero aiteu pijama motza, osea, in love now, pixkatko lertu dut topagunen. Eta hoi, bihar, egun historikoa, grabatuko TikTokeako blog, daily blog, en plan, bueno, ez goiz bat pasanekin grabatukot, eta eguneko eta vertikalen grabatuko izuet, dena. Zer da bastante, kamp, itagazena, aplantar un pinogaz Logroñoa. Orduan bai, goizeko 8:00 egon behar dantzertin, así que bihar madrugon dator. Yei! Así que hoxe, ez dut moztu patatu hendikan, baina, bueno, bideo mehen moztuko bezala, ez dakiz txapak sartzitut momentuetan beti. Baita izuet, eta ondoren supongo ez galezak egin horra batuko, eske. Bueno, gaur egun historiko baiatua, Logroñagoaz, a plantar un pino. Bueno, ya tu behar, Logroño. Oen gaude, en el bosque de la danza. Que también vamos a plantar el pino. El bosque de la danza, ikusiko zer dan, ¿eh? El bosque de la danza, 4 palos mal puestos, o sea... Bueno, gaude hemen, kistona izaiteu, hotza haukau, ez dakigu ezer, baina eske gauza bat ikusi, baso bat da, supostamente, zer baso da, zindik, Tolosan beste baso moda bat ikusitu, osea, nik hau zer ikusi nire baso bezala. Son 4 palos mal puestos. Bosque, estos no saben lo que es un bosque. Perfecto, parecía. Perfecto. Bueno, egon da gero poste un ordu gorzai, agertua, el perfecto. Gero, YouTube joa, oza, bostez amaitu gozak. Orduan, sin más, datorela Logroñoko udalbatza erdia. Diskurso bat ematea, no sé qué, prensa datorela, dakitze. Atzitan abizau, guri ez. Eta, esan dezakeu alderdia dela oso urdina, herri honetan. Oso urdina. Bueno, nator kontatea gorko guestazen muztikoan. Le preguntan ¿y el pino? No voy a echar el bar. Bueno, etorri Logroño supuestamente pino aplantatzea, bueno, pues ez du plantatu pinoik, beste zoiz mota bat uzian. Eta izan da ekitaldi politiko bat, guk ez genuen zer pintatzen, batzuk ekitalditik aten geha, zezian PP, Voxeko tola, eta aten geha ekitalditik. Ez geha jun landatzea, azkenen. Hartu dugu guztian, guain ikusten museo bat. Bueno, jetxe gauzetik da, de repente polizia atzetik gehatzen digue, argazkat ditu musa, ezakizte. En fin. Eta bidaz ebiztuzkaten oin. Bueno,
Indazen museo bateaz gehun, boikotin deu. Eta etorria a la calle de Laurel, jatea pintxatu de txampiz, azpildi grabatzea, baina bueno, oso puntamen. Eta berriz de vuelta, beste bus bat, venga. Bueno, pues ya Tolosan, ensaiokiet, ya gaurko batzik erdi paseak ja. Eskabantzeko ensaioketu da ergokin, eta bain zuzartzagoz, prebentzioak. Zapakiak jartzitut, eta bazarea. Así que hoxe, egun random hau bukatzeko da, modu ez zinio beha. Dauka zintxezea Australia dela, eta aste azkena handikan. Baina, bueno, jairoko, zubi haukat. Así que es bueno, bihar langilaren eguna. Así que hoxe kontatzen dut. Kaixo, bueno, ja, igandea da. Ez grabatu ezer ostegunetik igandea zegoen. Plan txikikin ditut, baino ahaztu nintzen grabatzea. Así que hoxe nik usteneko kontenido dagoela, dauko zera topagonekoa, eta gero beste bi eguneiek nahikoak eman zuen. Así que ezakitze dut zure aukikon bideo, baina suposatzet beste koino motzagoa izango gara. Así que ikusteko errexagoa. Eta ondo funtzionatzen, ze ez dakitek esan YouTubek zigortu ite honez zigotzagatik edo ez, baina bueno, bintzat bideo bat eukitzea, osea, ja blogan dinamikoak nahi hasi berizte, hasta esan dutetik bultan, así que bideo ego jot. Eta ez dakit YouTubek penalizatu ingoen, edo ez, baina, osea, penalizatu paroia, baina bueno, ja bideo egokot, eta punto, oain editatukot. Iganden, así que espero asteleneko dute, edo ez dela, pues astartako beti ez dela. Eta hoxe, ja Bilbon nago, nire loko etxen. Eta hoxe, urrengo aste, bueno, bai, gauza euskatiteko, así que bloga nongoa. Eta bueno, normalen zeta gurtzen bideoa, osea, normalen zeta gurtzen pertsonan bloga, así que gaur hola xingot. Eskerrik asko ikusteatik bideo guztik. Eta, bueno, pues, arpidetu, like eman, komentatu dugu guztia, ze asko laguntzeu. Eta, básicamente, sare sozial gehiotka, TikTok, Insta, Twitter, beran daudela. Eta, básicamente, eskerrik asko denei. Sus love you.